Basoa frantsesez egitera behartu nahi dituztela salatzeko Baionako Etxepare Lizeoko ikasleek mobilizazio orokorra deitu dute eta Euskal Herriko txoko guztietan sentida. Arratsaldeon ikusentzuleok ekintza ere egin dute suprefeturaren aitzinean eta bestalde deskonexio digital numerikoa 10 egunez erronka hau egiten dute egun hauetan Ipar Euskal Herriko 1500 gaztek. Astera goaz! Parisko zigor auzitegiak errudun jo ditu Txetxe Etxeberri eta Beatriz Moll bake artisauak, baina ez die zigorrik inposatu. Hau da, ez dute espetxean sartu beharrik izango. Auzitegiaren atarian bakegileek garaipentzat jo dute epaitegiaren erabakia. Haien ustez justiziak lursoko ekintzaren zilegitasuna aitortu duelakoa. Gogoratu behar da, prokuradoreak 2 urteko presondegi zigorra eskatu zuela Txetxe Etxeberrirentzat eta urte batekoa Beatriz Mollentzat. Orain prokuradore antiterroristak 10 eguneko epea du erabakiaren kontrako helegitea aurkezteko. Bakebideak helegiterik ez da aurkeztu eta gaur egungo testuinguruak kontuan har dezala eskatu dio. Pantailarik gabe bizitzia 10 egunez, una hemen Ipar Euskal Herriko 15 eskolak eta 1500 aurrek egun hauetan egiten duten erronka. 10 egunez pantailak utzi eta Eta zuentzat erresa da pantailak uztea? ez, maite dut pantailak, mutzatzen dut telefonoa. Eta gero, Snapchat, TikTok eta holakoak ere? Ez dut nire aita eta nire aita ez du maite. Mitzatzu eta begiratzen dut YouTube. Goi mailako kirolariek babesa eman diote 10 eguneko erronkari. Me parece importantísimo. Garrantzitsua iduritzen zaie arriskuak. Handiak baitira, jazarpena, erasoak, kirol guti egitea eta loditzea, edo depresioa jasaitea ere. Antolatzailean arabera duela 20 urte Quebecen sortu zen ekimen hau ez da anekdota hutsa. Zerbait ekartzen du. Pentsatzen dut hori baino gehiago behar dela, baina zerbait ekartzen du segur da, galdezketa egiten dugularik desafioaren ondotik ikasleeri edo burasoeri, ohartzen gira baduela eragina, edo bederen burasoek sentitzen dutela badela eragin bat. Erraten dute lagunduak sentitzen direla beren buraso lanetan, pantailak obekiago beren menpe atxikitzeko egunero, arauak ezartzeko, zeren badakigu buraso izaitea eta pantailak kudeatzea gaur egun biziki zaila da. Izan ere, Frantzian egindako ikerketa baten arabera, egunero 7 eta 19 urte arteko gazteek 3 ordu baino gehiago pasatzen dituzte pantailen aintzinean. Baionan, Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek azterketak euskaraz idazteko eskubidea aldarrikatu dute berriz. Hortziraluntan, jasaiten duten diskriminazioa salatzeko manifestaldia egin dute Frantziako gobernuak Baionan duen ordezkaritzaraino. Sehaskaka ez, ikasleak berek antolatu dute ekimen hau. Badakite aurten ere ezin izanen dutela euskara erabili basoan, baina burrukan segituko dutela diote, ondokoek noizbait egin aldezaten. Gure ustez Euskaldun gisa eskubide bat da gure hizkuntzan azterketak pasatzea. Txiki garenetik ikasketa guztiak euskaraz egin ditugu, beraz azterketak ere euskaraz burutzeko eskubide guztia dugu. Frantsesez egin ditzakegu, noski baietz, baina gure eskubidea euskaraz egitea da eta hori aldarrikatzera etorri gara. Momentu honetan bertan brebeta euskaraz egiteko aukera lortu dugu, baina basoa oraindik ere frantsesez egin behar dugu. Baude gai batzuk euskaraz egin ditzakegula, adibidez euskara berezitasuna euskaraz egin dezakegu, baina hala ere zati bat ere frantsesez egitea derrigortzen digute. Eta adibidez filosofia, historia eta beste gai guztiak frantsesez. Baionan bezala gisa bereko mobilizazio gehiago egin dituzte gaur, bertzeak bertze, Ziburu, Senpere, Donostia eta Bilbao. Gainetik soilik izarrak, gauetan oso